Mari Carmen Bañuls buruz hitz egingo dugu. Bañuls fisika teoriko espainiarra da, fisika kuantikoan egindako lanagatik nazioartean ezaguna, batez ere simulazio kuantikoan eta materia ultra hotzean. Gaur egun ikertzailea da Alemaniako optika kuantikoko Max Planck Institutuan. Fisika eta konputazio kuantikoa uztartzen ditu. Tentsio sareetan oinarritutako metodo aurreratuak garatu ditu, ordenagailu klasikoekin simulatu ezin diren sistema kuantiko oso konplexuak aztertzeko aukera ematen duten tresna matematikoak. Gaur egun hobeto ulertzen ditugu orekatik kanpoko dinamika, termodinamika kuantikoa eta partikula askoko sistemen portaera. Bere lana funtsezkoa da simulgailu kuantikoa garatzeko, 21. mendeko teknologiarik oparoenetakoa. Maria Carmen Bañuls, Espainiako zientzialari garrantzitsuenetako bat da gaur egun nazioarteko panorama. Eta hau da gure aurkezpena.